Mila esker, eh? Eta hori? Lorien atik. Eta zein ebi alitu ba? Ez dituzu zu bidali? Ni zertako. Baina guaini? Gaurre mezurik gabe? Aurreko astetan bezala, igual. Konfunditu ingo ziren. Hiru aliz konfunditu. Ez duzu ezer esan behar, eh? Hildakoak hilda daude, dakitxo. Bai, batez ere aieta zaztutzen garenean. Bihar dut, argitu inbiot. Horako, zuzintzen.